izan idoia unai, gaur eukidu gozuen atxikloketa ginduaren berri. Eutxi goiari, zuekin gaude. Euskal Herritarrei dei egin nahi diegu gure laukideak babesteko. Igandean Luis babesten egon ginen. Aupa Luis. Espetxe azken azkena izan behar du Luis Goñi. Ez dute bakerik nahi, gerra baizik. Beraz, horre herritarren artean osatuko dugun arresia da herria batazkatik konponbidera eraman dezakeen bakarra. Denok gara arresionen harri. Elkartasunetik kompromisora pasatzeko garaia da. Guztion kompromisuz, libre!